Egunon, ongi etorri beste bideo batera. Berri botatzen gea plato fanaien amaiera artistikoetara. Hau asko gustatu zait, gazteluen amaiera delako eta gazteluen amaieretan agertzen dien tema asko hemen ere agertuko direlako. Zuriak irabazi behar du. Argi dago, bezazpipioiak korotu egin behar duela horretarako. Baina, zuzenean bezazpik ez du funtzionatzen. Zergatik, gaztelua elau jake, erregeak mugitu egin behar duelako eta orain gaztelua B8 eta koroazioa babestuta dago. Pentsa dezakegu, lehen da bezazpioi hori babestuz, irabazi dezakegula, baina ez da egia. Eta bi aldaera badode, gaztelua H4, B7 gaztelua H8 babesten duelako koroazioa, edo gaztelua E3 eta gero, interesgarriagoa den aldaera, gazteluak bat jake, errege D2, gaztelua B1, orain aukera bat baino gehiago dago, baina eman dezagun errege C2 jokatzen dela, errege gaztelua B4 eta gero gaztelua B3 jarraitzeko, baina orain gaztelua lau jake, erregea D3, gaztelua C8, B7, gaztelua B8, errege D4, errege E7, errege D5, errege D7, eta hau berdinduta da. Beltzak bezazpipioia jango. Beraz, hasieran beste zer desberdin egin behar dugu. Eta hori da, gaztelua F3 jake. Hemen, beltzak aukera bat baino gehiago doko, erretzena errefutatzeko da erregeak E6, gaztelua G3 eta gero, gaztelu beltza hiltzauta dago, behar da, gaztelua G3, B7, eta gaztelu beltzak ezin du pila gelditu. Ze beste aukera dago gaztelua F3 eta gero. Jolastu gaitezke G8. Orain, gaztelua H4ko bidea oztopatuta dago. Beraz, zaitu gaitezke gaztelua E3 jokatzen. Eta orain, bi edo hiru aldaera nagusi daude. Lehen da bezi, gaztelua G5, B5era juteko eta hortik babesteko, ez du funtzionatzen, E5 eta gero, D5, B7 eta hori bizta dago. Gaztelua E3 eta gero, jorrastu indezakegu lehen bezala gazteluke bat. Errege D2, gaztelua B1. Eta hemen, bi era daude irabazteko. Lehen ikusi dugun bezala errege C2, gaztelua B4, gaztelua B3, gaztelua C4, errege D3, gaztelua C8, B7, gaztelua B8, baina zein da orain diferentzia? Errege D4, errege F7, errege D5, errege E7 orain, errege C6 irabazten duela. Esan dudanez, gaztelua B1 eta gero beste era bat dago irabazteko, agian errazagoa dena eta hori dela E5. Zorain gazteluak B4 ez du berdintzen, E6, gaztelua B6, D7 eta beltzak bere gaztelua galduko du. Eta errege gaztelua E3 eta gero beste aukera ere badago. Eta orain da bueltatzea ez H zutabetik, baina F zutabetik. Gaztelua F4. B7, gaztelua F8.
Baina orain honek ez du irabazten zergatik. Xake bat ukiko dugulako. Gaztelua C3 eta gero, noski oztopatu egin behar da gaztelua C8, gaztelua B8 eta gero, berdin, gaztelua C8 jake. Eta hau irabazta da. Buelta gaitezen hasierara. Gaztelua F3 jake eta gero. Ze beste aukera dago. Beste aukera dago zutabera jutia. Adibidez, RGA E7. Eta hemen B7 da irabazten dut. Baina, nola? Gaztelua E4 jake da eta horrengo mugimenduan B4 jako dugu. Ez. Gaztelua E3. Gaztelu beltza hiltzatuz. Eta gaztelu E3 eta gero, RGD2 eta B7ko. Behoiak koratuko du. Bueno, eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.